Arratsalde on denoi eta ongi etorri Nazioentza taldeak antolatu duen bigarren hitzaldi honetara Euskara bidegurutzean izeneko hitzaldi zikloren barruan. Guretzat ez dago zalantzarik. Euskara da Euskal Nazioaren ardatza. 1976an hau idatzi zuen Txilarregik. Zerk egiten du Euskal Herria? Zerk ematen dio bere izaera berezia? Zerk egiten du gure naziotasuna? Zerk bereizten gaitu? Zerk ematen digu Euskal Arima? Euskarak zalantzarik gabe. Euskara bidegurutzean izeneko hitzaldi ziklo hau antolatu dugu gure hizkuntzaren gaur egungo egoera, erronkak, aukerak eta mehatxuak hobeto ezagutzeko hainbat adituren eskutik. Horretarako, 4 hitzaldi eta mahainguru bat antolatu dugu. Aurreko hilabetean lehenengo hitzaldia izan genuen Jon Sarastuaren eskutik, eta maiatzaren 12an izango dugu azkena Kike Amonarrizek emango diguna. Gure hizkuntzaren osasuna ezagutu nahi dugu, aditu batzuen bitartez, eta osasun hori hobetzeko hainbat proposamen batzuk entzuteko aukera ere izango dugu. Gaurko hitzaldian, Ipar Euskal Herriko egoera linguistiko ezagutzeko aukera izango dugu, Amanda Anin EEPko kidearen eskutik. 19. mendearen bukaeran, Frantziako hezkuntza ikuskariak Ipar Euskal Herrira bisitatu zutenean, beren kezka sakona azaldu zuten iparraldeko ume gehienak euskal elebakarrak zirelako. 150 urte geroago, aldiz, euskaldunon kopurua iparraldean 20%koa besterik ez da. Bizkarsolo pelikula ikusi duzuenok badakizue zergatik gertatu den euskararen galera hori, iparraldean. Frantziako politika jakobinoak eta zentralistak daude galera horren atzean, Hego Euskal Herrian ere egon diren modu berean. Noizko justizia eta erreparazioa euskaldunontzat? Eta gaurko hitzaldi hasi aurretik, Amanderen aurkezpen laburra egin nahi dizuet. Amanda Anin Baionan sortu eta Uztaritzen hasi zen, Uztaritziko ikastolan ikasi zuen eta gero Baionako Bernat Etxepare lizeoan. Bordelen osasun publikoko ikasketak egin zituen eta gero Quebecera ere joan zen bizitzera, osasun arloko kudeaketan lan eginez. Han, Euskal Diasporako komunitatearekin harremanetan jarri zen eta bertako Euskal Etxeko lehendakaria ere izan zen 2 urtez. Quebecen politika publikoen ebaluazioaren arloko ikasketak egin zituen. 2018an Euskal Herrira itzuli eta horren urtean Ipar Euskal Herriko euskararen erakunde publikoan hasi zen lanean, hizkuntza politikaren ebaluazio eta behatoki funtzioen ardurarekin. Mila esker, Amand, gaur azpeitira etortzaratik eta zurea da hitza, nahi duzuneo. Mila esker zuei etortzagatik eta mila esker ere zuen gomitagatik. Beraz, gaur emana izan zailan misoa da piskat azaltzea Ipar Euskal Herriko euskararen egoera. Bada asko erraiteko eta helburua nahiko zabala zen, alde batetik egoera soziolinguistikoa azaltzea, egoera soziologikoa, euskararen erabilerari buruz hitz egitea ere, administrazioan, hezkuntzan, erabiletan eta beste beraz. Saiatuko niz albezain osoa izaten. Eta beraz, nire aurkezpena atal desberdinetan zatitu dut, baina errantzake lehenik nire helburua izanen dela zinez Ipar Euskal Herria azaltzea bere osotasunean eta egoera demografiko, soziologiko eta soziolinguistikoaren berezitasunak agerian emaitea.
eta bigarrenik Euskararen egoerari begira Ipar Euskal Herriak dituen erronka propioak ere ulertaraztea. Lehenik eta niretako garrantzitsua baita duela 2 urte ikerketa lan bat egin maikinuen horren inguruan, da lehen atal bat izanen da azaltzea pixka bat Euskal Herria Ipar Euskal Herria nolakoa den, zenbat garen, non bizi garen, nor garen, eta hor lujaldeko tasunak ere bere garrantzia baitu gure Ipar Euskal Herriaren itxuran, ere Euskararen egoerari begira. Ipar Euskal Herriko egoera soziolinguistiko orokorra eta bere bilakaera ere azaltzea. Beraz, inkesta soziolinguistikoaren tresna hartuko dut, zoritxarrez Ipar Euskal Herrian dugun tresna bakarra baita edo bakarretariko bat da gure Euskararen osasuna neurtzeko. Euskararen egoera iparraldean ere etorkizunean aipatuko dizuet hor duela 2 urte hori landu baitugu eta hipotesi batzu ere landu ditugu. Eta azken partea izanen da gehiago testu inguru politiko, administratibo eta instituzionala azaltzea. Garrantzitsua baita eta buruan ukaita ere Ipar Euskal Herrian hizkuntza politikaren eta Euskararen instituzionalizazioa biziki gaztea baita, hizkuntza politika proiektua biziki gaztea da, eta horrek eragina du ere Euskararen egoeran gaur egun. Berra da gauza batzuk hartuko zaituzten eta oso desberdinak baitira berra da ezagutzen duzuen egoerari begira. Eta bukatuko nuke erranez zein izan diren azken urtetako lorpenak, zailtasunak eta orain ditugun erronkak. Batzu dut Euskal komunitatearen erronka berdinak dira edo haman komunak ditugu, baina beste batzu berezituak dira bai Ipar Euskal Herriari. Beraz, erran zuen bezala gaur egun eta zinez hortaz kontziente gira bat du pixkat 2-3 urte Euskararen egoera ulertzeko, gaur egungo egoera ulertzeko Ipar Euskal Herrian ezinbestekoa da gure itxura edo demografia ongi ulertzea eta soziologia hori ongi ulertzea. Dakitiko zergatik ere parte handiz egoera hortan garen gaur egun. Beraz, gaur egun Ipar Euskal Herrian gutxi gora bera 321.000 biztanle dira eta lurralde hori oso demografia mailan oso desorekatua da. Batetik, hori urgunago eta behin baino gehiagotan berriz hortara etorriko niz. Eta gure Ipar Euskal Herriko biztanleak hazkunde oso azkarra ezagutu azken 10 urteetan. Eta Euskal Herri oso hartzen baldin bada, Ipar Euskal Herriak du biztanleria hazkunde azkarrena ukan azken urteetan. Beraz, 10 urtez guti gora 33.000 biztanle gehiago izan dira, baina bertako biztanleria kontuan hartzen baldin bada, asko da. Berda 30.000 hola ez du asko ematen, baina eta biztanleria horren ehuneko 93 barkatu. Hori laburbiltzeko Bokale eta Hendaia artean bizi da, katua. Horra, piskat, gibeltasuna hartzen baldin bada, beraz, biztanleria gehiena itxasertzean bizi da, eta gehiengoa ere Lapurdin bizi da. Beraz, ehuneko 98 kasik, eta ehuneko 12,2 Basen Nafarroan eta Siberuan. Eta horrek behiz ere errepikatuko dut, eta Euskararen egoerari begira badu ondorio bat. Beste ezaugarri bat, ezake Europako jendarte guztien gaur egungo ezaugarri bat, da zahartzen ari den jendarte bat dela. Beraz, 10 urtez 17.600 adineko gehigarri izan dira lurraldean, beraz, ezan nahi du 75 urte baino gehiagokoak, eta horren barne, 4.000 pertsonek, 4.000 pertsona gehiagarri ziren 85 urte baino gehiagokoak. Eta paraleloki gazteak begiratzen baldin badira, 1.470
gehiarri bakarrik izan dira, eta hori adin tarte berezi bat hartzen dut, dira 16 eta 19 urte artekoak. Zergatik horiek aipatzen ditut, zeren eta zaharragoak pixkat, beraz, 25 adin tartekoak galtzen du. Hori gure antolaketari lotua da, lujaldearen antolaketari, zeren eta formakuntza zentro nagusirik ez da, eta gehienetan adin nortako gazteak Ipar Euskal Herritik joaten dira ikasketak egiteko edo lehen lan baten aurkitzeko. Zer ondorio du, beraz, azken 10 urteetan erran dizuet, pixkat gehiago, 2010-2021 tarte hartzen dut kontuan, 33 biztanle gehiarri, horrek nahi du 3.000 biztanle gehiarrian urte guziz. Beraz, azkunde tasa, 0,86koa izan da. Berbada horrela ez dute euskara nahi, baina oso azkarra eta bereziki hamarkadaren azken 6 urteetan. Nondik heldu dira biztanle gehiarri horiek, eksklusiboki migrazio saldoetatik. Iparraldeko azpilurralde guztiak hartzen nahi badira, eta hori errandoan bezala, Europako jendarte guztietan gertatzen da, saldo naturala, beraz, sortze eta heriotzen arteko desberdintasuna negatiboa da lurralde guztietan. Beraz, migrazioaren ekarpenak beharrezkoak dira, bada bitu bat hor. Eta saldo naturala geroz eta defizitarioak dira. Datorren urteetan, azkunde honek segituko du, badakigu hori, baina asko motelduko da. Adiz zahartze prozesua oraindik bidean da eta hori azkartuko da. Bereziki 2030-2034 tarte horretan. Badakigu izan dela beste guain bat edo zahartze prozesu hori azkartuko dela. Beste berezitasun bat, erran dut hor, biztanleria biziki kontzentratua da eta desorekak badira lurraldean hartan, beraz kontzentratua da itsasertzean eta Lapurdin eta askoz gutxiago barnekaldean. Baina zahartze prozesu hori ere ez da gisa berean gertatzen lurralde desberdinetan. Beraz hor, desberdin ditugu Lapurdi eta Nafarroa Behera eta Siberua. Hala ere, bada fenomeno amankomun bat Nafarroa Behera eta Siberuan, desberdintasun batzuekin, baina gaur egun ditugun tresnekin, demografia tresnekin eta soziolinguistika tresnekin, zaila zaigu desberdintasun horiek zehazki neurtzea. Eta hala ere fenomenoak berdintsuak dira. Beraz, bi azpilurralde horietan biztanleria zahartu da eta geroz eta gehiago zahartuko da, baina Lapurdin barnekaldean baino gutxiago. Zergatik, hor ditugun gazte gutxiak ekurriten baitira eta Lapurdin baitira gehienak. Beraz, hor, justu fite azaltzeko, kopuru hainitzen maiten ditut, bi grafiko horiek ulertzeko, horrela irakurri behar dira, 2009an Lapurdin 85 urte eta gehiagoko 100 biztanle zilarik, 2020an 151 ziren. Beraz, hor azkartzen da eta adintarte guztietan biztanleak irabazi dira. Aldiz, barnekaldean begiratzen bali bada, adintarte batzuetan biztanleak galdu dira. Eta horrek noski badu ondorio bat, ikusiko dugu, Euskaldun gehienak adintarte zaharrenetan baitira. Ipar Euskal Herriko egoera soziolinguistiko oroko hartzen nahi badugu orain, beraz hor inkesta soziolinguistikoaren datuak hartuko ditut, beraz 2021an eraman zena. Ondokoa aurten eginen da, 2026an. Emaitzak ukanen dugu emendik bi urtetara, jantzake. Eta hor zinez urbiletik begiratuko ditugu eta ondotik iranen dizuet ere zergatik badira kezkatzeko elementoa, baina badira esperantza elementoak ere. Beraz, zer dio 2021 bateko inkestak, Josko duan bezala, gaur egun Ipar Euskal Herriko biztanleriaren 16 urte eta gehiagoko biztanleriaren 20% Euskalduna da.
euskalduna dela dio. Inkesta soziolinguistikoa inkesta bat da, eta norberak esaten du, bere burua kokatzen du euskaldun gisa ala ez. Euskaldun hartzaileak, beraz horiek multzo aski handi bat dira euskara ulertzen dutenak, baina erosotasun batekin hitz egiteko gai ez diren pertsonak, edo hola haien buruan kontsideratzen duten pertsonak, beraz 9 dira eta 70 osoki erdalunak. 1986-tik 2021 begiratzen ari bada zer izan den euskaldunen proportzioaren bilakaera Ipar Euskal Herrian, oartzen dira etengabe apaltzen ari dela. Baina apaltze hori moteldu dela bereziki azken bi inkestetan. Beraz hor, zinez, 1986 eta 2001 artean azkarki apaldu zen, ondotik ere, eta hor moteldu da. Kopuruak begiratzen bali malita, euskaldunen kopurua geldialdi une batean da, eta gure esperantza da, ondoko ikestan, emeki berriz hartzea hori. Aldiz, hori da iparaldearen argazki orokoja, begiratzen bali mana xeetasunetan eta bereziki lujaldeka eta azintarteka, hor desberdintasunak nabarmenak dira. Adintarteka begiratzen bali da, hor ere konparaketa bat egin dugu 2021 artean, beraz, Irlandiaz dira 2001 inkestak datuak eta ubelez eskuin 2021-ekoak. Hor, Euskal Herri oso hartzen bali da, tendentzia berdintsuak agertzen dira, ez berreinetan, baina horiek ageri dira. Zer dakigu gaur egun, Euskaldunen proporzio handienak dira adintarte zaharrenetan, beraz, 75 urte eta gehiagokoan artean. Erdiko adintarteetan, helduak eta helduen artean, badugu zilo bat, eta zilo hori sakontzen nahi da. Aldiz gaztean artean, bada berriz apalazen biziki proporzioa pinata batean, eta hor berriz igotzen ari da, eta azken bi inkesten artean emendatze interesgarri bat izan da. Hori osoki lotua da fenomeno bati, irakaskuntzaren arloan egin diren indarrei lotua. Horri lujaldeka begiratzen bali badia desberdintasunak, errealitateak oso desberdinak dira. Beraz, ban lujalde hartzen bali badut, da Baiona Angelu Miarritze, eta gukale alzakegu. Oroit, hor dira biztanle gehienak. Horien artean, 95 laua erdalduna da. Eta 98 euskalduna. Lapurdi da tarte hortan, hor euskaldunen proporzio hogeita hirukoa da kasik, eta euskaldun hartzaileena 110, eta erdaldunena berriz 196. Eta gune euskaldunena, baina biztanle gutxien duen eskualdea, beraz Nafarroa bera eta Zuberoa. Hor, 2006an, kasik 150 euskalduna zen. Hor, 150 azpitik pasatzen ari dira, beraz 157 bosta euskalduna da, eta 113 euskaldun hartzailea, eta 150 kasik erdalduna. Hor, agerian ematen ez duen fenomeno bat da, eta ez dakiku soberan nola interpretatu gaur egun, da euskaldun hartzailean kopurua emendatzen ari dela. Horren barnean, bada denetarik, badira euskalduntzen ari diren helduak, euskalduntzen ari diren gazteak, euskalduntzen ari diren pertsonak ere, beraz, ez dakiku ere norantz joanen den multzo hori interpretatzeko zaila zaigu gaur egun. Lehen hizkuntza aztertzen bali bada ere, hor, eta hor ere Euskal Herri osoan aztertzen den fenomeno bat da, Euskara soilik ez da
gerozta gehiago transmititua da. Guai dira euskara eta erdara batera. Frantsesa. Guai euskaldunen bilakaera aztertzen bali bada lehen hizkuntzaren arabera. Hor, garrantzitsua da esplikatzea, haintzen badakizue, definitzen direnak euskaldun zahar bezala inkestaren kasuan, inkesta soziolinguistikoaren kasuan, euskaldun zaharrak, eta euskaldundu diren pertsonak 3 urte baino lehenago, beraz, eskolatza baino lehenago. Jatorrizko elebidunak da beraz, 3 urte baino lehenago euskara eta beste hizkuntza bat edo beste hizkuntza batzu jaso dituztenak etxean, eta euskaldun berriak 3 urtetik landa euskaldun diren guztiak. Beraz, hor dira eskolaren bidez, elduen euskalduntaren bidez. Euskaldun berrin guztu hortan, zaiten da duela 30 urte euskaldun den pertsona bat edo duela 3 urte. Ez ukentzen, gaur egun, eta lehen hizkuntzaren fenomenoari lotua zaio, geroz eta euskaldun zaharen proporzioa apalduztua. Euskararen erabilera orain aipatzen bali badugu. Fokoa asko maiten dugu gaitasunan eta erranezak ere inkesta soziolinguistikoa ateratzen den aldi guziz. Berbada lujalean arabera ez dira adierazleak begiratzen. Gure kasuan gaitasunari indar asko eman zaio edo foko handi bat eman zaio hizkuntza politikan hori landu baita asko azken urteetan. Gauza da hor badugula beste zaitasun bat eta mehatxu bat da erabileraren erronka hor ere apaltzen ari baita. Beraz, euskaraz, erdaraz baino gehiago ari diren pertsonak oso gutxi dira. Ikusten duzuen bezala, gehienak, beraz, populakuntzaren eguneko 80 kasik beti erdaraz ari da. Hori ere lujaldean arabera oso desberdintasuna handiak badira. Noski, biak lotuak dira noski gaitasuna eta erabilera, baina hor ere ohartzen gira barnekaldea beraz Nafarroa beheran eta Siberuan arnazgune bezala konturatzen dugun lujalde horretan. Euskaldunen proporzioa apalduz doa eta ondorioz erabilera ere. Ondorioz, erabilera apaltzen da ere. Beraz, noski gaur egun gehienik euskaraz hitz egiten duen lujaldea da, baina hala ere ikusten duzen bezala oso apala da euskaraz erdaraz baino gehiago hitz egiten duten proporzioa, hor eguneko 5% da, oso apala da, eta paraleloki ban eskualdean ez da ere ageri, oso tipia baita, eta euskaraz erdaraz bezain beste hor eguneko 1,6 dira. Eta lapurdi erdian hor ere badia desberdintasunak. Ez dizuet ezan hor demografia ipatu dudalarik, baina lapurdin kokatua baita izan dira gehiena. Hala ere azken urteetan agertzen den fenomeno bat da geroz eta gehiago jendea lapurdi barnekaldera etortzen dela. Hori bat guzagatik, etxe bizitzaren erronkagatik eta beste, beraz, jendeak lan egiten du handietan, Baiona miarritzean dugu, baina hala ere biztanleriaren hazkundea gehien bat egiten da lapurdin. Eta hor, aurkatzen dizkizuet egunekoa, baina kopuruak begiratzen bali badira, ohartzen dira hor lapurdin aski, azkarki emendatzen ari direla ere. Adintarteka begiratzen bali bada euskararen erabilera, hor ere bilakaerak izan dira. Orokorrean, beraz, gero grafiko horien irakurketa desberdinak izan daitezke, nik erraten dutana ustan da geroz eta gehiago gizarte edo jendarte elean hitzetan murgilduak girela. Beraz,
euskaraz bakarrik edo euskaraz beste hizkuntzara baino gehiago erabiltzen duten pertsonen proportzioa apalduz joaten da, baina begiratzen bali bada laranez den parte hori, ez da baita ez bada hola negatibo edo positibozat hartzen ahal, gero beste elementuak eman ditutenago, gaur egun zer aztertzen dugu batez ere adintarte gaztenetan, euskara erdara baino gutxiago mintzatua dela, baina ustan bi hizkuntza edo hiru hizkuntza mintzatuak direla bereziki adintarte gaztenetan. Horra gaur egungo egoerari begira. Gaur egungo egoera 2021 aztertu dena berriz ere itxoiten baitugu 2026ko inkesta soziolinguistikoa. Egin dugun lana Euskararen erakunde publikoan hirigintza agentziarekin duela 2 urte da datu horiek hartzea, demografia datuak hartzea eta biak uztartza pixka bat 2050 urteari begira aurreikuspenak eraikitzeko. Hipotesiak dira, ez dira magoak eta ez da hori susen gertatzeko, baina bederen tendentzia handiak marrazteko, demografia mailan baitakigu azaldu ditutan elementuak gertatuko diren bezala. Zahartze prozesu hori, lurraldean arteko desberdintasun horiek ala izanen dira, orokorrean. Beraz, hor ere bi lurraldean arteko desberdintasunak azaltzeko, azertua izan dena azken urteetan Lapurdin zer da. Adinekoak beraz, 25 urte eta gehiagokoak dituztela euskaldun proportzio handienak. Eta momentuan biztan edean oroko hartzen delarik pisua handia dutela, beraz, 130 baino gehiago. Hori zerri lotua da, bizitxaropenaren luzatzea, beraz euskaldunen galtzea ere. Gazteak adiz, euskaldun proportzio apalagoa dituzte, baina handitzuz doazte. Beraz, azken urteetako hizkuntza politikaren helburu nagusietariko bat izan baitira, eta indar handiak egin baitira hortan. Gaur egun errantzuet emendatze bat gertatzen ari da. Hor kasik, adinekoak eta gazteak hartzen ari dira, eguneko berdintsuetara iristen ari dira. Beraz, egiten dugun hipotesia, ikusiz berriz ere tendentziak biztanleriari begira, demografia nola ibiltzen ari den. Lapurdin euskaldunen adintarten araberako profilak erakusten du hipotesia egin daitekela gazteak adinekoen desagertzea, horreka dezaketela. Beraz, hor bada esperantza bai bada zahartze fenomeno hori, baina ikusi zein diren dinamikak eta egin diren indarrak eta egiten diren indarrak oraindik horrekatze bat zen daitekela. Egoera ahas ezberdina izanen da Basna Arraon eta Siberuan. Oroak badakigu hor ere euskaldunen proportzioak nabarmenki handiagoak direla Lapurdin baino. Adinekoak ere dituztela biltzen euskaldun gehienak, baina bat ere ez ber proportzioetan. Beraz, gaur egungo euskaldunen egunekoan eta honen bilakaeran pisu handia izan dute. Eta paraleloki hor, eta logikoa da adintarte zaharragoak dirarik, aur gutxiago egiten dira, beraz gazte gutxiago badira lurraldean. Eta gaur egun badakigu, egiten dugun hipotesia da euskaldunen araberritze prozesua ez dela iraganen Lapurdin bezala. Aurre ikusten da ere piskat konturatzeko hor zahartze fenomeno hortaz, aurre ikusten da 2030an Siberuko biztanleriaren laurdenak 85 urte baino gehiago izanen dituela. Aski masiboa da fenomeno bezala. Eta paraleloki eguneko 9 urte baino edo gutxiago izanen dituela. Hor, ulertzen da ere da fenomeno
fenomeno demografikoak ez du bat ere laguntzen. Hori dela eta saiatu gira eta ariketa oso zaila da eta berriz ere demografia kontuak aipatzen dutarik buruan ukan tendentzia azkarrak direla eta gauzak horrela gertatuko direla. Soziolinguistika edo fenomeno soziolinguistikoak kontuan aipatzen delarik zailago da susen esatea zer gertatuko den. Hala ere, ariketa hori egitea saiatu gara. Eta zer aztertzen dugu edo ze hipotesi egiten dugu, beraz, gaur egungo dinamikak mantentzen badira. Euskaldunen kopuruaren emendatze progresibo bat izan daiteke, hemendik 25 urtetara, zerri esker lapurdin gertatzen den fenomeno hori esker. Baina populazio orokorraren dinamikak direla eta egunekoan aintzinatzea oso mugatua izanen da. Beraz, kasu uberemean ber mailan egonen gara. Bertzile orokorrak dira foko gehiagi eman kopuruetan. Berriz hortan eta horrekin bukatzeko, bi lurralden artean arrunt fenomeno desberdinak izanen dira, beraz, ira erraten, bitxi mantentze hori aurre ikustea, zergatik, erran bezala, lapurdin fenomeno demografikoak eta soziolinguistikoak ondorio bezala izan dute Euskaldunen egunekoan emendatze apal bat, hor gaiten dugu 13.000 Euskaldun behi inguru. Belaunalien arteko oreka hori esker, aldiz Sibiruan eta Basen Nafarroan, hor badakigu argi eta garbi Euskaldunak kopuruetan galduko direla eta egunekoetan ere. Eta ez guti. Hor, beste elementu bat, egin dugu ariketa eta genituan elementuekin eta Ipar Euskal Herrian dugun zaitasun bat ere berriz da tresna edo neurgailu gutxi ditugula. Eta bereziki 16 urte baino gutxiagokoan Euskara gaitasunan eurtzeko. Bestalde, hor egin dugun ikerketa hori edo lan hori konzentratzen da gaitasunean. Erabileraren bilakaera neurtza gaur egun oso zaila zaigu, baina intelektualki biziki ongi badakigu gaitasunak erabilera batuela eragina eta alderantziz, beraz, fenomeno horiek ze eragintzen daiteke hemendik eta 5 urtetara ez dakigu. Hor zinez hartu behar da gibeltasun handi batekin. Ariketa hori egin dugu testu inguru berezi batean, hizkuntza politikaren erabakitzaileei kontzientzia hartze bat ere pizteko. Orduan, beste zerbaitetara pasako naiz, hor da pixkat diagnostikoa eta gure egoera orokorra. Erran dizuet hor nire lehen hitzak erran dutalarik, beste zaitasun bat eta berezitasun bat, da Ipar Euskal Herriko hizkuntza politikaren egituratzea oso gaztea dela. Eta esplikatuko dizuet nola iragan den, hor ere Euskal Herrian izan duen, Euskal Herri osoan izan duen behar prozesua izan da, baina Iparraldearen kasuan oso behia da. Fase desberdinak izan dira Euskararen edo hizkuntza politikaren egituraketan. Orokorrean, 70. hamarkadatik eta 1970 eta 1980 hamarkadan artean, bereziki elkarte munduak du Euskararen bizi berrizearen gaia eraman. Beraz, egituraketa hori hasi da elkarte mundutik, Euskalgintza mundutik, irakaskuntzaren arloan bereziki, eta hori ez da neutroa, ez da ondotik hizkuntza politika instituzionala garatu delarik, hildo hortatik ere garatu da ez eksklusikoki, baina nagusiki.
Beraz, irakaskuntza, helbuen euskal gisa ere noski, edabideak eta euskarri pedagogikoan obratzearen arloetan. Eta hor, aipatzen zuen gai orokorrak, baina gibelean, eragile oso gutxi dira. Bost gai aipatzen ditut, bost arlo, eta gibelean dira bost pasai eragile. Beraz, horiek dute eraman euskararen ziberrizaren gaia gara hortan. 94 urten hartan, beraz, hor bada pausu bat, erakunde publikoen implikazioa doi-doi hasi da eta plangintza eta estrategia kolektibo batzu obratzen hasi dira. Gauza da ez zirela bakarrik euskara edo hizkuntzaren inguruan, euskara eta kultura, euskal kultura biak uztartzen ziren eta gogoetak horrela hasi dira. 2004an euskararen erakunde publikoa sortu zen, eta hizkuntza politika proiektua bozkatu zen 2006an. Eta gaur egun oraindik ere proiektu horrekin lan egiten dugu, eta beti da izan dugu proiektu bat, eraikitze bide batean baita eta urratze bide batean baita. Hor, 2006 eta 2007 urtean artean partaidezak obratu dira, Eusko Jaurlaritzarekin, besteak beste, Nafarroako gobernuarekin, eta tokiko kolektibitateekin. Eta 2017an izan da azken pauso nagusia, eta ez da gutxi ere, eta gaur egun giren egoeran badu, zerbait jaiten du, Euskal Elkargoaren integratzea, beraz. Hor, administratiboki, Ipar Euskal Herriko 158 herrikoetxak bildu dira ber komunitate batean. Eta EPren kide gisa, EP integratu du elkargoak kide gisa, baina bestalde Euskal Hirigune elkargoak bere hizkuntza politika proiektu propioa bozkatu du ere. Beraz horrek indarra eman dio ere Euskararen gaiari, baina usten zuen bezala, 2017 ikatzen du, beraz oso behia da. Gaur egun odeiak Euskal Gintza, Ipar Euskal Herrian zer da eta nor dira. Bereizi ditut pixkat, beraz ezker baituzut jendarte zibiliko eragileak hola deitu ditut. Beraz, 70-80 garen hamarkaden artean Euskararen gaia eraman duten eragile nagusiak agertzen dira, baina geroztik beste batzu agertu dira. Eta ahloka bildu ditut, beraz hainbat ezagutzen dituzue. Bizi sozialaren ahloa, hola biltzen dut ere, gure lan egiteko maneran ere ahlo horiek behiz usutan aipatzen dugu. Helbuen euskaldutzea, irakaskuntza, beraz hor bereziki buraso elkarteak dute eramaten gaia. Ekin sehaska dela eragile nagusia hortan hor. Edabideak, hor berriz hortara etorriko niz ere, badira edabide historikoa, baina batzu sortu dira ere azken urteetan. Eta aixadietan eman bertsuarien lagunak, baina orokorrean hor eragile gutxi bat dugu, nagusi bat dena udaleko. Beraz, egonaldiak eta Aixadi Zentro, Euskarazko Aixadi Zentroak antolatzen edo urratzen dituen eragileak. Paraleloki eman dut EP eta onotik etorriko niz hortara eta oso aharroi dubituko zaizue. Beraz, Euskararen erakunde publikoa ulertu behar da dela lau administrazioz osatutako elkarte bat, talde bat. Eta bakoitzak baditu Euskararekiko interes maila oso desberdinak, ez tiki gaiteko gauzak. Beraz bada estatua, estatu horrekin da frantses estatua, Akitania Berriako eskualdea, Pirineo Atlantikoetako departamentoa eta elkargoa. Beraz, justu jakin gabe bakoitzak eskumen duen, justu geografikoki irudikatzen bada ze distantzia duten Ipar Euskal Herriarekiko ulertzen da ere haien arteko eztabaidak eta erabakiak ez direla sinpleak eta horregatik ere
Euskararen biziberritze prozesuan ez du beti laguntzen, ez dira implikazio mailak oso desberdinak dira. Beste erakundeak eman ditut ere, unibertsitateak, noski, Euskal Zaindia, Euskal Kultur erakundea, beste organismo batzu, eta errikoetxak. Eta administrazioa aipatzea eskatua izan zaitelako, diakin ezazuen piskat neurtzeko ere, EEP hartzen bain bada gaur egun, Euskararen erakunde publikoa, 15 langile gira. Elkargoan bada zerbitzu propio bat hizkuntza politikari dedikatua, eta berdin 14 langile dira. Errikoetxak aipatzen ari da, hor azken urteetan gerozta gehiago garatzen ari da, hainbat errikoetxak Euskara teknikariak kontradatu dituzte, baina jaiten dutarik erritmoa motela dela, gaur egun 8 erriak badituzte Euskara teknikariak Euskal Herrian. Eta horretara 10 dira. Bi erritan bi teknikari baitira, eta gainera ez dira bakarrik Euskaraz arduratzen. Usu badute kulturaren gaia haien esku, beraz. Duzu langilegoa ere irudikatzeko horretan gira, beraz 15 langile Euskararen erakunde publikoan, 14 elkargoan eta 10 bat errietan. Ez duken zen gero erri batzutan ez da baitez bada Euskara teknikaririk, baina ajeran edo haurtzaindegietan ere badira langile Euskaldunak. Baina Euskararen gaia berez barnatu duten erriak eta Euskara plan bat duten erriak oso gutxi dira. Eta hori ere gehitzekoa da, ez da Euskara teknikari bat badelako erri batean, badela Euskara plan bat. Hori ere oso berria da, hor buruan dut Urruñako kasua, Baionako kasua, baina beste erri batzutan ez da kanbo hartzen dira dut, ez da garatua adibidez. Eman dut gainean ere beste elementu garrantzitsu bat, hastapenetik EEP sortu denetik izan da erronka bat, erraita hizkuntza politika zartutako politika publiko bat zela. Horrek jan nahi du eta etengabe hori errepikatu behar da, ikusi duzue lau instituzio dira interes desberdinekin, implikazio maila desberdinekin, baina hastapenetik hitz hartze hori izan da erraita hizkuntza politika ez da bakarrik Euskararen erakunde publikoaren ardura. Eta bakoitzak badu ardura ere Euskararen bizi berritzean, beraz. Horregatik errikoetxak badute, elkargoak badute, baina eskualdeak badu, departamentoak badu, estatuak badu ere. Hor ez dut gehiagi luzatuko, EEP bitzetan nahi nizuen aipatu, me justu konturatzeko zer den, eta bai beste elementu importante bat, erraiten duarik Euskararen erakunde publikoak lau instituzio direla, estatua berez, ordezkatua da, 3 ministeritza dira. Solaskide hainitz dira ere elkar adosteko Euskararen inguruan. Eta EEP-ren bete beharrak edo misio nagusiak, hastapendik, Euskararen aldeko hizkuntza politika publikoa eta hitzartua asmatzea, definitzea eta urratzea. Ez da gutxi. Behar diren finantza baliabideak bermatzea ere, bere egitasmoan ezagin dituen ekintzak edo obralari batzuekin hitzartu dituenak gauzatzeko. Beraz, beti ere, hor ere, bigarren esaldi horretan erran nahi dena da, historikoki gizarte edo jendarte zibilak duela eman ere Euskararen bizi berritzearen gaia, badu esperientzia eta horretan oinarritzen da ere hizkuntza politika. Orain, aipatzen bali bat dira Euskararen egoera gaur egun, zer diren lorpenak, zailtasunak eta erronkak. Piskat jadanik aipatu ditute batzu, baina hor ere arloka emanen dizkizuet kopuru batzu edo xifre batzu. Transmisioaren arloa, hor ere hola lan izan dugu pixka bat Euskararen erakunde publikoa, transmisioaren arloa eta erabilpenaren arloa aipatzen dugu. Lehen haurtzaroan eta irakaskuntzan indar asko egin dira azken urteetan. Lehen haurtzaroa aipatzen eta harik da 3 urte azpiko aurren kudeaketa, erran ezake. Eta
gaur egun, sortu zen duela 15 urte dispositibo bat, euskarazko ahera garatzeko haurtzaindegietan. 3 ahera eredu garatuz, osoki euskaraz, eta 2 eredu elebidun bat besta baino gehiago. Gaur egun, 29 haurtzaindegietan euskarazko ahera eskaina da, edo eskaintzeko bidean da. Eta hori da haurtzaindegien egundeko 40 errepresentatzen. Beste arlo potolo bat ejan dezuet eta agilida inkestaren emaitzetan da irakaskuntzarena. Gaur egun eskolen ehuneko 70%ak euskarazko irakaskuntza eskaintza bat du. Hor giberean badira errealitate oso desberdinak, eredu oso desberdinak, eskola batetik bestera ere. Hala ere, gaur egun lehen mailako ikasten ehuneko 54 euskarazko irakaskuntza eredu batean da. 11.000 ikasle gutxiko da bera. Hor barna, ere, erraiten dut euskarazko irakaskuntza eredu bat, ez du egan nahi murgiltzan direla denak, bat ere. Eta hartu ditut 2024ko sartzeko datuak positiboenak baitziren, 2025an pixkat apalu da, baina eskolan hasten diren aurren ehuneko 50%, 2024an lehen aldiko, euskara duen irakaskuntza eredu batean hasi zen. Beraz, 2 horretarik bat, euskara duen eskola batean, edo euskara du bere egunerekoan eskola. Eta gehienek segitzen dute ere bigarren mailaraino. Helduan euskaluntza hartzen bali bada, hor da erran dizuet eta hortaz bada konsentzia hartze bat ere, eman diren indar asko irakaskuntzan azken urteetan, ez dira inbeste eman helduan euskaluntzan. Eta ikusten duzuen bezala, inkesta soziolinguistikoaren emaitzak aurkeztu dutararik, nun dugu zuloa gaur, adintarte, ejan ezake, 25, 50 dintarte horretan, eta hor datorren urteetako erronka nagusi bat hortan dugu. Beraz, gaur egun 2000 heldu euskara ikasten dute urtero, ikusiz 320.000 biztanleko lurralde bat girela aski gutxi da. Eta ala ere indarrak bidera azken urteetan Euskara formakuntzaren irisgarritasuna bermatzeko eta errasteko. Irakaskuntzari begira justu eman dizuet argazkia fite esplikatuko dut, hori da Ipar Euskal Herriaren argazkia eta irakaskuntzaren eskaintza. Laburbiltzeko berdez diren ikurrak dira, eskolak dira denak, puntuak edo ilukiak edo laukiak, berdez dirarik edo, berde ilun edo berde harinez. Berde ilunez euskara asko duten, eskaintzen duten eskolak, hola laburbiltzeko, eta berde harinez dira horren parekoatasunean diren eskolak. Eta ariran jaz dira gaur egun euskara eskaintzen ez duten eskolak. Eta nun kokatuak dira, bai honan asko. Gaurko borroka bat da behiz ere, eta lotura egiten dut hastapeneko datuekin, hor dira biztanle gehienak, hor dira euskal gutienak, eta hor dira biztanle berri gehienak etortzen. Beraz, hor badugu erronka bat. Gero, gainean ere badira irandiaz batzu, hori ez nuke horrek hanber, meda piskat lujalde galdu bat, hor gaskoineraz ari den lujalde bat baita, beraz, historikoki ere euskaldun gutxi izan dira lujalde horietan, baina hor eraman hain diren indarrak bereziki Miarritzean gerun eta Baionan izanen dira. Eta berriz ere, hor gaiten dutelarik eredu oso desberdinak bat direla, ikusten dituzue batzutan iruki berde ilunak, horiek dira ikastolak, eta bestaletik dituzue lauki berde ilunak, hola begiratzen delarik suposatzen da eskaintza berdina dela, ez da hala.
gaur egun eskola publikoetan eta eskola giristinoetan iparraldean gertatzen dena zer da haur gehienak beraz derrigorrezko irakaskuntza 3 urtetik goitik da iparraldean eta 6 urteraino. 3 urtetik 6 urteraino osoki euskaraz dituzte klasak, beraz lehen irakaskuntzan, eta ondotik lehen mailara pasatzen direlarik, hor modelo elebidun batetara pasatzen dira. Hala ere, bada garapen bat eskaintza garatzeko eskoletan, kualitatiboki ere baditugu indarrak egiteko, beraz. Duela 20 urte etzen ala, haur bat eskola publiko batean edo giristino batean sartzen zelarik, zuen aukera bakarra, familiak zuen aukera bakarra zen elebiduna, beraz, urtsuen erdia frantzesez eta beste erdia euskaraz. Gaur egun, badira hainzitamendu tipi-tipiak. Beraz, hori errantan bezala, lehen hezkuntzatik liseoaren bukaeraraino, gaur egun 15.000 ikaslek euskara duen irakaskuntza eredu batean dira. Errealitate oso desbainekin, horren parekotasuna edo murgiltza, gehienak noski lehen mailan dira, eta haintzinatu arau galtzen du. Hori da eskaintza ez baita hain garatua. Erraitenutarik eskola lehen maila da beraz 3 urtetik 10 urteraino, kolegioa da 10-14 urte eta liseoa 14-17 urte. Eta azken datua, beraz, ez da ahasutzen da, baina pilata hori eta bosteko sartzen Ipar Euskal Herrian, 2 urtatik batek bere ikasprozesua euskara duen eredu batean hasi. Erabilpenaren ahloko gaiak hartzen bali maditut, beraz, hor ez dira denak, baina erabideak, aixialdiak eta bizi sozialaren ahloak, barkatu hor azken ez dut, bizi sozialaren ahloa ez dut hartu. Erabideak hartzen bali baitut, gaur egun euskarazko 5 edabide dira, hor eman dizkizuet Joshua Arraziek ikusitza zuen, beraz, 5 edabide, gehienak dira irratiak, baina bada telebista bat beraz kanadude, eta edabide gazteak kudeatutako eta gaztei zuzendutako edabide berri bat bada lehitzen dira. Eta edorta bekiratzen dut, hor ikerketa ikusikar proiektuan parte hartzen baitugu, ere besteak beste gaur egun dugun interesa da begiratza Ipar Euskal Herriko gazteen kontsumoa, edabideen kontsumoa eta teknologien kontsumoa, hizkuntza bada irizpide bezala, baina ez bakarrik. Beraz, 5 edabide, euskarazko kazetaritza diploma bat sortu da ere duela 2 urte esperimentazio gisa. Hor, segurako behar bat baitzen ere, eta diploma hori sortu da partaidetzan EHU, Bordaneko Kazetaritza Institutua eta Baionako Unibertsitatearen artean. Eta 2019an egin nuen edabideen kontsumoaren inguruko inkesta bat berriz egin nahi duguna aurten. Eta zer erakustitzuen inkesta honek, 10 euskaldunetatik 8 euskarazko edabide bat bederen erabiltzen zutela. Hala ere, erabilpena aipatzen genuelik inkestaren baitan, badakigu osoa pala dela, baina hor ere, buruan dukan behar da, erabilpena aipatzen delarik, errealitateak oso desberdinak dira. Euskaraz irakurtzea edo euskaraz irratzea entzutzea, ez du ber implikazio maila eskatzen. Aixialdien ahloan horre bada eskaera azkar bat, errantzuat gaur egun eragile nagusi bat, bakarrik bada, udaleku deitzen dena, elkartaren izan baita. Eta 1100 aurrek euskarazko aixialdietan parte hartzen dute elkarte horren bidez, gutxi gora bera 850 familia. Hala ere gaur egun erriak egin gain hartzen dute eskaintza horren garapena gerozta gehiago erriko aixialdi zentruetan euskarazko eskaintza bat garatzen ari da. Baina gaur egun den eragile nagusia eta baita ere animatzailean formakuntza bere gain hartzen duen eragilea udaleku izaiten da.
Ez dut aipatu ere hor eragile berri bat sentiberatzearen ahloan da on. Aipatzen duz eragile gazte bat da, duela urte bat eta erdi sortu dena. Baina helburu ambiziozu batekin da gaur egun ditugun baliabide tresna desberdinak biltzea ber leku batean eta ere Ipar Euskarriko euskalgintzako eragileak bateratzea ber sensibilizazio tresna baten inguruan. Eta euskalgun eta fite emaiten dut ere, zenta laguntzen dugune eragile bat da. Ez da, haien lehen misua ez da euskararen garapena baitez bada, baina badute euskara teknikari bat eta euskoaren erabilpenaren balintzetan agertzen da euskararen garapena. Horra, elementu batzu, bukatzeko, bidea orainik luzea baita, ondorio nagusiak eta txikitzekoak da. Gaur egun Ipar Euskal Herriari berezitutako dinamika demografikoak indarrean direla. Dinamika horiek eragina izan dute eta ukanen dute euskararen garapenean. Izunen eguneko orokorrari begira plantan emanen diren ahaleginen autuak ez dute eragin berdina ukanen indarrak emanen diren adintartean edo eta lujaldean arabera. Beraz, hor, errantan bezala, azken 20 urteetan hizkuntza politikaren helburu edo indar nagusiak eman dira adintarte gaztenetan. Gaur egun hor bide gurutze batean dira eta badakigu indarrak eman beharko direla ere helbuen euskalgintzea azkarki, oso azkarki, dinamika horien kontra joateko. Eta lujaldeak aipatzen dilarik, hor ere bat sekulako erronka bat, Basen Nafarroa eta Siberuari begira, hor gaitasunaren inguruan, baina erabilpenaren inguruan ere, hor euskararen babesgune hori azkartzeko eta babesteko. Hizkuntza politikaren garapenak eta haratago iraunkortzak maila handiko ahaleginak suposatzen ditu, adintarte desberdinetan aldi bereko indarrak eginez eta modu progresiboan. Hori ez dizuet aurkeztu gaur, baina 2050 begirako aurreikuspenak egin ditugularik, piskat desesperatuak baikinen ikusiz aurreikuspen ziren, eraiki ditugu alternatibak edo gure ondoko pausua izan da erraita hori eta diagnostikoa zer egin behar genuke ez horretara iristeko eta egiazko biziberritze prozesu batetara iristeko. Hor ere modelo oso landua da, baina elementu asko ez dugu neurtzen ahal, errantzunan bezala, beraz ginituen elementuekin kalkulatu dugu hori. Baina erranez, hori zen zinez guretako tresna bat erabakitzailea izuzendua, autetxe izuzendua, jendarte zibilari izuzendua, erraiteko ara zinez garen puntuan gaur egun, badakigu nun eman behar diren indarra, baina azkarki egin beharko dira. Eta hiztunen egunekoak masa kritiko bezala eragina du hizkuntza praktikatzeko aukeretan eta ondorioz euskararen erabileran eta alderantziz. Faktore bakoitzak besarengan duen eragin zehatz eta neurtendua oraindik azertu gabekoa da. Ejan dudan bezala, hor egin dugu gaitasunaren inguruan indar asko eman ditugu eta hor egin ditugun aurreikuspenak horren inguruan dira, baina gauza initzea ditugu ezagutzen gaur eta dugun ahulezia bat ere Ipar Euskal Herrian eta gure tresnen garapen eskasa, hor gure lujaldearen edo euskararen egoeraren inguruan jakintza ere garatzeko. Eta hizkuntza politikaren garapena palanka desberdinen aktibazioan hori nahitzen da. Beraz, hor ere, janaldi hori zinez erabakitzaile ere zuzendua zen, errateko ez da irakaskuntzan indarrak emaitea zerbait da, baina
jendarte osoan indarrak garatu behar dira eta behar momentuan. Hala ere gauza batzu ziblatu behar bali badira, erronkak eta desafioak identifikatu genituen. Gaur egun badakigu familia bidezko transmisioa erronka bat dela. Badakigu gehienek euskara ikasten dutela eskolaren bitartez. Baina euskarak iparraldean ez du sekulako presentzia edo normalizazio, ez da bat ere normalizatua eta gaur egun familietan ez da mintzatua. Irakaskuntza elebiduna hasten dutenen kopurua handitu behar dugu ere, beraz hor jantzot, bi aurretatik batek bere euskara, irakaskuntza prozesua euskara duen prozesu batan hasten du, hori indartu behar dugu eta hori neurtzeko gai izan dira. Hor eman ditugu helburuak, janez, zinez gurago joan behar dira. Jarraipena ere, ongi da aur gehiago saharaztea euskarazko irakaskuntza prozesu batean, baina gehiago eraman behar dugu ere urgunago. Gaitasuna garatzeko, euskaraz hitz egiteko erosotasuna ere hobetzeko. Helduen euskaluntzea noski, adintarte jakin batzuetan. Eta euskara gaitasuna eta mintzatzeko erosotasuna ere lantzeko ditugu. Euskararen ikusgarritasunan eta normalizazioan ere baditugu indarrak egiteko. Eta erabilpen aukeren anistasunan eta biderkatzean lanketa bat badugu egiteko. Horratzen, ez dutana aipatu hastapenetik, baina buruan duguna ere, gai horiek aipatzen dugarik, eta dugun beste ahulezia bat, euskarak ez duela inongo ezagupenik Ipar Euskal Herrian. Ez da ofiziala niondik ere, eta gaur egun duen euskarak duen tokia Ipar Euskal Herrian, norbanakoen edo elkarten edo errikoetxen borontatearen araberakoa da soilik edo kasik soilik. Bada hizkuntza politika bat, baina azken buruan buru norberak egiten du nahi duena ahortan. Eta azken elementua dugun erronka bat, berriz ere da euskararen bizi berritze prozesuan eragina duten dinamiken praktikan eta tresen inguruan ezagutzak garatu behar ditugula. Berriz ere gure realitateari egokitutako tresnak ere garatu behar ditugu. Eta parean diren desafioak, beraz ezan dugu, familien sensibilizazioa eta laguntzaren orokortza, irakaskuntza elebidunaren orokortza, eta barrenan noski maiten dugu murgiltze ereduen garatzea. Irakasten gaitasuna azkartza, ez dut aipatu ere, baina hor badugu erronka bat ere. Irakasle asko euskaldun berriak baita eta elebidunean ere, horren parikutasunean irakastea zaitasun berezi badaz, eta irakaste gehienek edo berri gehienek ez dute buruan eta konturatzen dira fite euskalduna izaitzea ez dela aski euskaraz irakasteko. Hor ere badugulan irakasleen komunitatea laguntzeko bide horretan. Helduen euskalduntzearen eskaintzaren irisgarritasuna bermatu behar dugu. Eta irisgarritasuna aipatzen dugularik eta zinez orokortasunan ekonomikoa noski, geografikoa, psikologikoa, erran dugu, eta hor ere ez da berezkoa edo jendearen zat, egualdan ere, baina iparraldean euskara ikastea ez da berezkoa eta ez da normaltasunean sartua. Eta irisgarritasun pedagogikoa, beraz formatuak, irakasteko moldeak ere garatu behar dira eta behar bada berri batzu asmatu ere. Euskararen presentzia erabiletan azkartu, euskaldunen erabilpen ohitura garatu, barkatu, erabiletan, aixialietan. Eta pareko erronkari lotzeko politika publikoen ebaluazioa, neurketa eta ikerketa ere garatu behar dugu, baina tresna behar da berezi batzuekin. Eta azpian eman dut tipiz, baina
beharrezkoak gure baliabideak garatzea, erran dizuet beso gutxi ditugu, teknikariak hartzen bat dira, baina diru mailan ere, erratzen dutararik gaur egun Euskararen sustatzea kasikosoki bolontate individual edo kolektibo batzuetan ere oinarritua dela, barean diren baliabideak bolontate horren araberakoak dira ere, eta horrek ere ez du beti laguntzen. Horrekin itzulia egin. Eskerrik.